Jon Barrenetxea, zorionak, Euskaldun txapelketako garaia, baita ere garaia berria atuan, azer nolako denboraldia. Benetan berezia, tartean konfinamendu auki degula, baina gutxienez Euskal Herrian izan zea, gaztoretaren irabezi dituna eta izen handien ez izan zea. Konta eguzu, zen muskun da, denboraldi hau. Ba, eskerrik asko, ba, denboraldi hasiera oso ondo hasi nintzen, baina gero konfinamendua etorri izan, gero berriz ondo joan nintzen, baina jaenen Espainiako txapelketetan kaida bat izan nahuen, eta hortik ja gauzak apur beto okertu ziren, rekuperazioa nahiko luzea indazte, eta bueno, hasierako Euskalduneko karreratan ba, apur bat txartu aurkitu nintzen, minakin eta aldakaldean, eta ja, bueno, guzti izan rekuperata. Lortu bezu, bai, denboraldi hasieran konfinatu baino lehen eta gero, honen artean ibiltzea eta irabaztea, hori benetan zaila da, are gehiago, artean eduki dugunatik oso forma honean zaudela, erakuste du. Bai, konfinamendua eta gero konfinantza neugan neure buruan, eta banekien aurran ibiliko nintzala, ba, orduan lasaitasunez hartu nahuen. Kaida izan nuenean, ba, pentsatzen nuen dana errezago izango zara, baina nahiko komplikatu zen. Eta, bueno, ba, azkenean, orain temporada maieran oso fresko nau, ba, denbora nahiko eman nahuelako geldirik. Denboraldi hain ona eta geho, argi dago zure maila pixkat gorago egon behar dula, urren urtera begira ze kolorez aldatu edo kolorea mantendu baina kaldea aldatu, 2021 zer? Bai, bueno, orain di gaztean az, nahiko gustura nau hemen kategoria honetan, eta ikasten bai harinaz, eta ez nahu horrek larritzen egia esan da. Fiskan inzistuta jai konfirmatu digu ia profesionale itarako pausua eman da gukazula, zoze aurreatu dezakezu? Ba, egia esan orain dik ez dakit nik ez da, eta bueno, hasik ez daukat ezer firmauta, hasik ezin dut ezer esan horri buruz. Hala, mi esker zorionak joan benetan demoraldi ikaragarria batik. Eskerrik asko.